Kaixo eta ongi etorriak astelehen honetan, magazinera bertzegun batez gaude, eta gaurko ere bi elkarrizketa ekartzen ditugu. Lehenik eta behin, Asier Ormaza aktorearekin egonen gara, aktore antzele ezaguna, eta ontakoan zer, asteazkenean Gaiarren obra interesgarria estreinatuko dute Lagun Beltz Asko izenekoa. Gaiarren 8etan izanen da, eta Asierrek bera kontatuko digu, zein den nolabait ere obra honen atzean dagoen istorioa, nola izan den egiteko prozesua eta bertze kontu. Bigarren elkarrizketan berriz Jaione Eugirekin egonen gara, bera Nafarroako pobreziaren eta bazterketa sozialaren aurkako sareko komunikazio arduraduna da, eta baita ere asteazkenean, baina kasu honetan goizeko 9etan, hitzaldi interesgarri bat prestatu dute, antolatu dute, kasu honetan komunikazio eraldatzailea zertan datzan eta nola egiten den ikusteko, aztertzeko, eta hitzaldi honen izena, zehazki da, nola egin interesgarri importantea. Bueno, horretaz eta kontu gehiagotaz arituko gara ere Jaionerekin, baino guztia baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Hasteko, gaurko efemerideak. Urtarrilaren 16 zen 1920 urtean. Ameriketako Estatu Batuetan lege lehorra jarri zen martxan. Eta 1969an, Jan Palach irakasleak bere buruari su eman zion Pragako San Wenceslao enparantzan, Sovietar okupazio eta askatasun gabezia salatu nahian. 1980ko urtarrilaren 16an, Estatu Batuetako George Bush Golkoko gerratea hasteko agindua eman zuen, Iraki eraso eginez. Basamortuko ekaitza deituriko operazioa gauzatu zuen eta Bagdad bombardatu. Eta 2008ko urtarrilaren 16an, Adriana Ilescu, 76 urteko emakume errumaniarrak ume bat izan zuen. Historian ume bat izan den emakumerik zaharrena. Ikusitzagun baita ere gaurko lerroburu nagusiak. Gobernuak kontuz gidatzeko eskatu du elur maila 700 metrora jaitsiko baita. Nafarroko gobernuak euskararen irakaskuntzaren sustapena indartu du aurren artean. Osasun publikoaren plan berriaren helburua da Nafarroa estatu mailako bizi itxaropen eta kalitateari buruzko postu nagusietan finkatzea. Navas de Tolosako aforatzaileak bizikleten trafiko volumen handiena izan du neurketako lehen 8 hilabeteetan. Autokonsumorako 16 instalazio fotovoltaikok jaso dituzte 2022an Iruñeko udalaren diru laguntzak. Urtarrilaren 17-tiko 31ra dantza garaikide itzuliko da Iturramako Zibiboxera dantza jaialdiaren 14. edizioarekin. Astelehen honetan irekiko dira zaintzaliak zaintzen debaldezko tailerrerako izen emateak. Tailer horrek adineko edo mendeko seniden zaintzaile ez profesionalei laguntzen die. Donestebeko garbigune berri batek Malerrekako 13 udalerriei emango die zerbitzua otsailaren 6tik aintzinera. Aste honetako agenda kulturala. Asteazkenean, Loreak Belaunetan dokumentalaren proiekzioa 7:30 Zibibox Kondestablean. Eta Lagun Beltz Asko antzerkia atxaldeko 8etan izanen da Gaiarren 3 aktore ezagunekin, Ramon Ibarra, Asier Ormaza eta Asier Sota, sarrera 8 eurotan. Eta Hortziralean, Bar Gloria Nerea Ibarzabal Salegiren liburuaren aurkezpena Zaldiko Maldiko elkartean. Nerea Ibarzabal Salegi 1984an Markina Xemeinen jaio zen, bertsolaria, idazlea eta kazetaria da, eta hau da bere lehen eleberria, atxaldeko 7:30. Kurtitzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasen lerroburu nagusian, gizon bat eraila izan da labankada azkalean eta egileak ihes egin du. Biktimak 40 urte inguruko iruindarra, arma zuriz egindako hainbat zauri zituen. Gertakariak goizaldean jazo ziren Landazabal industrialdean.
Argazkian berriz, aulki zirrikaduneko saskibaloia, izenburuan BSR Navarraren debuta. Basket gurpildun aulkian itzuli da. Nafarroak 26 urteren ondoren aulki gurpilduneko saskibaloi klub bat du berriz ere, BSR Navarra. Atzo, Iruñean Bilbo BSR taldearen aurka jokatu zuen bere lehen partida zirraragarria. Kirol hau berreskuratzeko ekimena Zudaireren familiatik abiatu da. Bertze lerroburu batzuetan, udal kargudunek hauteskunde legean erreformak eskatu dituzte berdintasunez parte hartzeko. Baita ere, Nafarroak elurra kentzeko 38 makina mobilizatu ditu alerta egoeran, eta Nafarroan alokairuan dagoen pisu bakoitzeko 10 eskatzaile inguru daude. Diario de Navarran ere lerroburuan berri berdina. Gizon bat labankada zildute Landazabal industrialdean. Adrian Ogando da erasotzailea bezala dominikarra eta ihesian dagoena. Argazkian zenbait pertsona inauteriak ospatzen, eta izenburuan inauteriek Nafarroa mozorratzen dute. Huitzik, auzo paseoarekin, herriko etxez-etxe, erasunekin batera egutegia ireki du. Lerroburu gehiagotan, Diario de Navarran, oinarrizko elikagaien erosketa 2021 baino 12 euro gehiago balio du, azukrea 180 garestiago eta olioa 140 garestiago Nafarroako kontsumitzailearentzako igoera handienak. Eta irakasle nafar bat hilda Beiruten izandako moto istripu batean, eta azkenik genero indarkeriaren biktimek 1300 GPS eskumuturreko gehiago izanen dituzte. Gara egunkarian, bertze kontu bat Alex Txikon alpinistaren hitzak jarri dituzte. Eraginkortasuna izan da lortu dugun arrakastaren gakoetako bat. Manasluko gailur nagusia beste 6 xerparekin batera igo du 2016an nanga par baten ondoren negu batean lortzen duen bigarrena. Argazkian berriz, Italiako lehendakaria Meloni ageri da eta izenburuan erregaien krisiak Meloni kinkalarrian jartzen du. Italiako gobernu berriaren lehen krisia erregaien prezio neurri gabeek eragiten dute eta Giorgia Melonik bere exekutiboa formulatu aurretik horren aurka borrokatu zuela aginduk zuen. Lerroburu gehiagotan, Xavier Barandiaranen hitzak, adimen artifiziala ondare publiko eta amankomun bat bezala kudeatu beharko genuke, baita ere Irun eta Bordele arteko trenbideari buruzko eztabaida irekita dago, eta lakuak preso baten heriotzari buruzko txostena kendu dio Arartekoari. Eta astelenetan berria, egunkari ez dagoenez Euskal Herria irratiarekin akituko dugu. Berri nagusian, Osasunako futbolariak agertzen dira eta izenburuan etxean 8. Mallorcaren aurka irabazi eta gero, Osasuna etxean ligako bigarren talderik onena da, Bartzelonaren ondotik. Kanpoan jokaturiko bi euskal derbietan itxura makala eman eta gero, Jagoba Arrasateren taldea berpiztu eginda bere zaleen aitzinean. Alboko berrian berriz, isildutako eskuak liburuko Fina López eta Belen Lurzundiren bizipena kontatu ditu Jon Abrilek. Eta azkenik, Palestinar herriari elkartasuna adierazteko elkarretaratzea eginen du bihar BDZ taldeak. Gaurko eta biharko eguraldia, astelenean euria gogotik eginen du. Euria barra eginen du, bereziki Kantauri isurialdean eta bertan etengabe eginen du, batez ere mendebaldean eta kostaldean. Goizean elurkota 1100–1300 metro inguruan egonen da eta arratsaldean igo eginen da. Mendebaldeko haizea zakar ibiliko da, bereziki mendi inguruetan eta kostaldean. Temperatura maksimoak 8 eta 13 gradu artekoak izanen dira. Eta bihar, asteartean, negu beteko eguraldia izanen dugu. Prezipitazio ugariz gain mendebaldeko eta ipar-mendebaldeko haize bortitza ibiliko da eta elurkotak behera eginen du. Arratsaldean elurraren maila 600–800 metro inguruan egon daiteke eta egunaren amaieran gehiago jaitsi liteke. Gainera arratsaldean ezegonkortasuna areagotu egingo da eta egunaren amaieran kostaldetik hurbil ekaitzak jo eta txingorra bota dezake. Hotz eginen du eta temperatura maksimoak 10 graduren azpitik geldituko dira.
Bueno, eta elkarrizketa honetan berriz, kultural jarriko gara, izan ere, hementxen baditugu estreinikoak Gaiarren, aurreko batean, etorri zen, hain zuzen ere, Gaiarreko komunikazio arduraduna, eta kontatu zigun nola bazegoen euskarazko ziklo bat, eta ziklo horren barnean, nola izango genuen, bertzeen artean, antzerki aski interesgarri bat, antzeslan bat, lagun beltz asko izenekoa, gazteleraz dagoeneko estreinatu dena, baino orain Gaiarren, datorren 18an estreinatuko da, atxaldeko 8etan uste dut orain kontatuko digute, baino gainera azpitituluak ere gazteleraz izanen dituela, beraz, hortxen ez dago eskusarik ez joateko, eta hain zuzen ere guzti horretaz solasteko, bertako aktoreetako batekin egonen gara, Asier Ormazarekin, bertzeak Ramon Ibarra eta Asier Sota dira, baino gurean, gaur atxaldean, Asier Ormaza, atxaldeon Asier. Arratsaldeon, bai, arratsaldeon. Mila esker gurean egotegatik. Asier, ez dakit jakiten alden dagoeneko, edo esperatu beharko den antzeslanera, baina lagun beltz asko. Nondik dator izenburu interes eta sugerente hori? Bueno, bai, badauka bere historia, ezta? Historia berez, kontatuko izut pixkat, nolabait ere, jakin dezazuen nondik norakoa, eta bereziki titulua, ezta? Titulua nahiko adierazgarria da, taula gainean kontatuko denaren arabera, oso adierazgarria da. Denok, nire barnez hartuko naiz kanpo geratuko, askotan erabili izan dugu, ez da, nik, nola izango naiz, arrazista lagun beltz asko bai dauzkat, eta, beste arlotan ebai, nola, bai, gehi, nire koinatua gehiaga da, nola ez ditut errespetatuko, ez da, hildo horretatik eta izenburu honekin, nolabait laburbildu nahi dugu, gurean dauden hainbeste eta hainbeste olako portaera. Ez da, askotan, nik ez dute horiek erabiltzen dituzten nolabait ere kartzen sartuko, ez da. Baina, konturatu gaitezen nola erabiltzen ditugun, ez da. Eta historia berez, pixkat hortaz dikoa baita, ez da, taberna batean, ez da, gaua iritsi da, iristeko dago hango jabea eta lagun bat sartzen da, kasu honetan lagun hori ni naiz eta tabernaren jabea Asier Sota. Eta, aski ezaguna dira, laguna dira aspaldianik, eta handik, solasan hasten dira, bata taberna itxi nahian, beste geratu nahian, gerora ere jakingo dugu zergatik. Obra honek badauzkaulako azpitrama batzuk bai, esan nahi dut, naiz eta hildo edo ardatz nagusia, arrazismoa izan, nolabait, ze handik esan bezala 10 minutura laguntza eske sartu nahian agertzen zaigu kanpotik etorritako pertsona bat. Eta esaten da moduan, horraino kontatu dezakegu, egia esan, bai, ze gero, antzeslan osoa gau horretan gertatzen dena dihua, ez da, eta hor kontatzen da, ze gertatzen da, behin kanpotik datorren pertsona hori nola sartzen uzten dugun, eta hortik aurrera gertatzen dena gertatuko da, ez da. Gau bateko, historio lineala da, gau horretan gertatzen dena da, eta oso azkar dihua, oso antzeslanak, izango ditu 75-70 minutu gehien ez jota. Ordu bete, ordu eta bost, ordu eta 10. Hortxe, dana ziztu bizian dihua bai. Eta erritmoa ere bai, alakoa da, azkarra, elkarrizketera aktura. Bai, oso erritmoa bai. Erritmoa berez eta eskatzen du, baita erritmoak. Badira momentu, ez dut esango lasaiak, ez da antzeslan lasaia, ez guretzat ez ikuslegoarentzat ere, gauza asko gertatzen dira egia esan. Eta ez migrari horrekin dugun erlazio bakarrik, baizik eta euren artean ere badira historioak, bi lagunen horien artean, orduan, nolabait sartzen den hirugarren pertsonaia hori katalizadore moduan ere jokatzen du antzeslanean. Ez dakit erritmoaren kontu hau Asier gaur egungo, nola erran, arretarekin baduen zer ikusirik, hau da, gaur egun, gauden denak hiperestimulatuak eta ezkaragai irakurtzeko liburu sendo bat, ikusteko antzeslan bat, nik pentsatzen dut ez, luzeagoa edo, badu ere zire ikusia horrekin, hau da, gaur egun publikoak behar du tak bizitasuna. Bai, egia esan antzerkia ere egokitu behar da.
eta antzerkiak ere kontsumitzeko ez dakit hildo berria hori ere heldu behar dio. Eta kasu honetan, obrak ere eskatzen du, ez da nolabait behartutako zerbait, baizik eta historiak ere eskatzen du erritmo izatea. Eta ni oso defendatzaile sutsua naiz. Antzerkiak irauteko behar duen denbora, izan beharko litzatekela hori ordu eta laurden, ordu terdi gehienez jota. Oso ituta daude. Ez askoz gehiago. Nire kasuan ez, eta egia esan, eta nik baina arte egindako 80%an hori iraundute. Eta egia esan, kontatu behar dena kontatzeko denbora badago. Eta zenbat eta gauzak zehatzagoak izan kontatzeko orduan, hobeto. Bai, ikusleguarentzat, guretzat eta denontzat. Zepa hasten da luzeago egiten bada? Bueno, antzesla bat luze izatea edo laburra izatea, hori ez da berez zerbait negatiboa, esan nahi dut. Badira antzeslan luzeagoak eta oso, oso gustora ikusten dituzunak, eta beste batzu nahiz eta laburrak izan, luzeak egiten direnak. Orduan, esan bezala, horre barne erritmoa ere, nola idatzi dan antzeslan horrek ere zerikusia dauka, ez bakarrik eta kontatzen dena. Eta nola kontatzen da, baizik eta nola idatzi dan ere. Horrek ere garrantzia dauka. Eta orduan, nik oso defendatzaile esan bezala sutsua naiz. Gauzak zuzen eta zehatz kontatzea, eta goazen harira. Nola eta esan da, ez da? Harira joan behar da. Eta antzeslan honek, behintzat betetzen ditu, arau horiek behintzat. Edo nik ikusten ditudan arau horiek. Asier, komediaren barnean sartzen aldugun antzerkia da, ezagit etiketa horiek beti pixket nolabait ere, zalduten ebakitzen sobera antzerkia, ezagit etiketa egokiegia den, baina, bai, komediaren barnean, ez, sartzen dugu. Bai, kasu honetan tragikomedia izan dezakegu, Hor gaina kartelean agertzen da komedia beltza, eta egia esan bai. Komedian sartzen da, antzeslana, eta jendea ondo pasatuko du, esan nahi dut, eta, gertatzen diren situazioak eta, nahiko, barregarria dira, nolabait, inkomunikazioa dela eta sortzen diren egoera horiek, nolabait irudikatzen ditu, hasiera baten antzeslanak. Baina gero ja, beste mundu baten sartzen gara, orduan hor barreak nolabait ere atea irekitzen die beste egoera batzuei, eta hor publikoak bere buruari galdetuko dio, gertatu izan zaigu, ez da? Jendeak antzeslan ikusita gero, barrien dut, baina, obrak aurrera egin ala esaten genuen, baina zertaz ari gara barre egiten. Egia esan, norberaren ere kontra esaenekin, hor ere publikoak ere bizi ahal izango du hori, ez da? Kontatzen den historia berez, simplea da, nolabait, baina sartzen den mundu horietan eta azpi trama horietan, ostras. Eta bai, horregatik, tragikomedia edo, dramedi ere audiovisual munduan esaten da moduan, nik uste dut genero horretan sartzen dela. Hoi, noiz baitere, Asier, aitua dut, egon nintzen antzeslan batean duela hilabete pare bat, eta hor kontatzen zuten, olako ere genero beretsukoa zen, eta hor kontatzen zuten, hasieran, hobezela, umorearekin hasi, gero iristeko tragediara, zeren publikoan nolabait hor irekitzen dela, ez? Hasieran egiten duzu barre, eta barre egiten duzunean orduen relajatzen zarela gehiago, eta nolabait ere zaudela irekiago, ez, bertzelako gauzetara. Bertzelaz igual hasieran, hasten bazara ja diskurso moralistekin, naiz eta ez duten zertan moralistak izan, ez? Baina eduki etikoagoa dutenak, orduen hor, agizu ateratzen da gure kritikotasuna eta itxiagoa gaudela, ez? Orduen hor, komedia sartze hasieran ongi dagoela. Bai, egia esan gauza horiekin zerekin hasi, ez da, komedia o dramarekin, eta gero, buelta nola eman, egia zenik danetarik ikusi izan dut, eta publikoa, eta hori horrela esan beharra dago, publikoa aski inteligentea da, eta gaur egun antzerki asko ikusi du, irakurri, telebista asko ikusi dugu, nolabait ere oso kultura asko kontsumitu izan dugu, eta azken urteotan. Orduan publikoa badaki nondik norakoak, eta ezagutzen ditu bai klabeak, ezagutzen ditu kodigoak ere ezagutzen ditu, beraz,
badaki edozein momentutan komediatik dramara pasatuko dala. Eta aurretik baldin badaki, nik uste berdin zaiola, ja, komediakin hasi eta dramakin bukatu, edo dramakin hasi eta komediakin bukatu, ezta. Kasu horretan, nik uste oso publikoa gaur egun oso irekia dagoela. Horregatik esan dizudan moduan, ohituta dago, antzerkiko kodeak ezagutzen ditu, nolabait, eta badaki, eta antzerki ez baldin bada ere, telebistan ozinean ikusi izan ditugu hainbat eta hainbat istorio, modu batean hasi, bestean bukatu, erdialdean buelta ematen dira. Orduan, nolabait burmuina ja prest dago, hortarako. Orduan, ni horretan lasai nago. Eta lasai egoten naiz, egia esan, eta antzezlan honetan ikusten dugu, hasieran barri egiten dute, eta gero ja, gauzak ja, gogor jartzen direnean, isiltasuna da, antzokian nagusi. Ondo, berez ondo, esan nahi dute, ez dago... Ez dago formula magikorik zentzu. Hori da, ez dago formula magikorik. Ni pentsatzen nuen bagenuela formula magikoa, baina badirudi ez dagoela gizakekin alakorik. Asier, interesgarri egiten zait hau erratzen duzuna, pentsatzen dut ondizetan solastu duzula, hori ez, antzerkiaren kodigoak jakitearen aipatzen zenuen orain. Zertan sumatzen da hori ezagutzea kodigoak edo ez ezagutzearen? Ez pentsatzen adibidez flashbackaren aferarekin, erran nahi dut, ez bauzu inoiz, ez, hori, ez baduzu hezkuntza minimo bat, nolabait ere, antzerkian edo kulturan, ez duzu ulertzen igual rekurso hori, ez? Olako gauzetan sumatzen da. Bai, eta bereziki ere kontatzen dien istorioak. Hasiera baten antzerkia oso istorio, kostumbistak, eta oso, publikoarentzat oso ezagunak ziren istorioak, eta oso modu erosoan kontatuta, esan nahi dut. Hasi, erdialdea bukatu, istorio jakin bat. Ez da, baina antzerkiak oso evoluzio ere azkarra izan du, eta oso mamitsua. Orduan, istorio asko kontatu izan dira, eta oso modu desberdinetan. Gauz batzuk arrakasta izan dute, edo ulertu izan dira, edo ez, baina nahita nahi ez denok jaso izan ditugu, eta ikusi izan ditugu. Egiteko modu desberdinak zinean bezala, ez da? Orain, ja, ez dugu hainbeste nolabait, ez dugu sorpresarik hartzen istorio bat ikusita edo beste bat ikusita. Garai baten bai, dana berria zan, baina nik uste ja dana dut esango asmatuta dagoela, baina ia, ez da. Eta orduan publikoa ere, eta badaki, taberna ez da izer, eta hemen azpi historiak ere badaude, ezagutzen ditu, eta gero teknikoki ere antzerkiak erabiltzen dituen bideak ere ikusi izan ditugu, edo nolabait ezagutzen ditugu, argiarekin nola jokatzen den antzerkian, ezaguna da, orduan horrek ere erresten du, bai publikoarentzat ulertzeko orduan eta historia jarraitzeko orduan, eta lasaitzeko orduan ikusterako momentuan, lasai dago, esan ez, badaki ze kontatzen nahi dien da nola. Asier, antzezle moduan, zer moduz izan da obra hau? Zer moduzkoa iduritu zaitu papera, nola ibilizara, prestatzen? Bai, nire kasuan gainera nire pertsonaia nahiko ardatza da istorioetan, eta komentatzen du, niretzat oso kaineroa da, naizta ordu tamar izan, baina emozionalki ere oso ibilbide zera daukat, ez da, ordua, niretzat oso pixkate exigentea da, baina oso gustora, hirurak ere oso ondo moldatzen gara, oso gustora gaude, eta, behintzat lortu izan dugu antzezlan, borobil bat izatea. Alde hortatik, eta publikoa eta jasotzen dugunaren arabera, nahiko publikoa oso ondo jasotzen du, antzeslana, eta ikusten du komedia bat baino gehiago badela, eta gauza gehiago kontatzen direla orduan. Baina niretzako pertsonalki behintzat, batetik bestera, eta emozionalki ere gorabera asko. Nire pertsonaia ia ziklotinikoa dela esan dezakegu, barre negar, gauza, oso ibilbide nahiko malkartsua egiten du. Hortaz ere, gehiegi luzatzea ezin zitekeen, ez? Asier, emagozizu. Egia esan hor justu neurrian dago, ordu tamar neurria litzateke, neurria. Asier, kasu honetan, publiko euskaldunarentzat estrainatuko duzue, eta beti gustatzen zait horretaz galdetzea, holako ez da nire kezka antropologiko batengatik edo, publiko euskalduna zer moduzkoa den, hau da, sumatzen duzuen diferentziarik, adibidez, obra honetan, oraindik ezin duzu erran, baina
estreinatzerakoan, publiko erdaldunaren aitzinean edo euskaldunaren aitzinean, pentsatzen duzu ezberdintasunik egonen dela? Egia esan, orain arte egindako antzeslenekin da publiko euskalduna izan edo erdalduna izan, nik ez dut diferentziarik somatu. Egia esan, eta urte asko dira eta antzeslan asko dira. Orduan, ez dut somatu ez. Esan nahi dut, igual estatu mailan juten zarenean, somatu dezakezu desberdintasunen bat o beste, ezagutzen bazaitu uste edo ez, baino eskaintzen dugunaren nari helduta, nik ez du diferentziarik somatzen. Bai euskeraz, bai gaztelaniaz, jendeak barri egiten duenean, emozionatzen denean. Gero ere gu ez gara berdinak egun batetik bestera, publikoa ere auskalo, zen nahi dut, eguraldia dala, ostala. Alde hortatik, hizkuntzak ez du desberdintasunik eskaintzen. Batzutan bai erraten dute Euskal Herriko edo izan da jarroi iparraldekoa, ez? Bai hori da, itxiagoa edo serioagoa, baina gero adibidez horrek ez duela erran nahi eskertuagoa edo ez, baizik eta ez, jarrera aldetik diferentea. Hoi entzuna diot bati baino gehiago. Esaten da, baina ez da nire esperientzia egia esan. Nik, tokatzen da, askotan publikoa isilago bat, edo publiko itxiagoa, edo bintzat, ez dakizu oso ondo ulertu duen, edo ondo sartu diren historian, baina bai Euskal Herrian tamen hemendik kanpo ere. Ez dala Euskal Herriko publikoaren ezaugarria bintzat. Ez dut somatu da. Asier, azkeneko galdera, ixteko, hain zuzen ere, zergatik joan beharko gara, 8-an, Gaiarrera, ikustera antzerki hau. Esan dudan eta gero, nik uste dut, nolabait grina sartuko ez zain, jakin mina, ez? Aber, segin duten hauek ikusteko, ez? Ordu tamarrean horregatik, emozio asko ikusiko dituelako, eta ordu tamar nik uste dut oso ondo inbertitua dela, kasu honetan. Historia erakargarria da, eta gainera gero ateratzerakoan, nik uste dut ere, komentatzeko aukera ere emango duela, horregatik. Horregatik bakarrik izango litzateke, baina bai. Eta oso momentu honak pasatuko dituelako baita. Hoixen da, antzerkiaren magia, antzerkiaren edertasun hori, nik beti erraten dut, arte disiplina ederrenetako bat, azkenean, ez? Hor, gizakiak hurbiletik, eta gainera baliabidea handitzik gabe, 3 pertsona elkarrekin solasen eta sortzen duten munduak, ez? Beraz, zer gehiago behar dugu, hoixen, asteazkenean, uste dut asteazkena dela, hortxen, zortzietan, Gaiarren, sarrerak lortzen handire, internetetik, eta bertan, eta hortxen egonen dire, erraten genuen moduan, Asier Ormaza, eta baitere, Ramon Ibarra, eta Asier Sota, lagun, beltz asko, tragikomedia honekin, eta hortxen. Asierrek jarri digun amua, denek erran dugun noiz baitere, nik badut lagun beltz bat, edo badut lagun emakume bat, edo badut lagun, ea zer kontatzen diguten. Gaurkoan hemen utziko dugu, Asier, mila esker handiz, arte honenetik. Zuei, mila esker eta beste bat arte, bai. Eta guazen Iruñerriko albistekin. Antsoainen 26. ordenantzako 9,2 artikulua aldatu dute berriki. Zergaren kuotaren 80% arteko hobari eskaera subjektu pasiboen ohiko bizileku den etxe bizitzetan. Eta Arangurenen Ararren ekimena den bitartez, Fermin Sauesek mural bat margotzeko abenturari ekin dio Eguzki plazako frontoiaren atzealdean. Hasiera batean, pilotarekin zerikusia zuen zerbait margotzea zalantzan jarri bazuen ere, ezkoriazko urmaelaren lotutako zerbait egitea erabaki zuen azkenean. Eta Iruñean, dantza garaikidea Zibibox Iturramara itzuliko da urtarrilaren 17-tik 30 Dance Z jaialdiaren 14. edizioarekin.
Aurten ere, Atena Fundazioarekin eta Atalak sarearekin elkarlanean arituko da udala, eta bertako nazioko eta nazioarteko artisten presentziarekin izanen da jaialdia. Horretaz gain, Navas de Tolosako aforatzaileak bizikletan trafiko volumena handiena izan du neurketako lehen 8 hilabeteetan. Guztira, ia 2 milioi zirkulazio zenbatu dira, 2022ko maiatzetik abendura bitartean, eta horietatik erdia, 800.000 puntu horretakoak dira. Eta azkenik, astelehen honetan irekiko dira zaintzaileek zaintzen doako tailerreko izen emateak. Tailer horrek adineko edo mendeko seniden zaintzaile ez profesionalei laguntzen die. Izen emateak 010 telefonora egindako deiaren araberakoa beteko dira, eta adinekoentzako laguntza emozionaleko 3 tailer ere eskainiko dira. Komunikazioa gakoetako bat da, gako handietako bat gaur egun, ez dire gutxi, nolabait ere gaur egungo ardatz ideologika garrantzitsuena dela diotenak, hain zuzen ere, denboretan ejertzitoak baziren bezala, gaur egun edabideak ditugula, eta hortik sortzen dela ideologia, hegemonia eta halako kontu handitz. Baina, komunikazioa ez da bakarrik dominaziorako, eraldaketarako ere izaten alda, edo hori proposatzera datoz, hain zuzen ere, pobrezia eta gizarte bazterketarako sarekoak, hemen behin baino gehiagotan, egon direnak hitzaldi batekin, tailer interesgarri batekin, komunikazio tailerra, komunikazio eraldatzailean sakontzeko, eta bere izenburua, nola egin interesgarri importantea. Hain zuzen ere, horreta solasteko, sare honetako komunikazio arduraduna den Jaione Eguirekin egonen gara, hemen behin baino gehiagotan egon dena, eta aski gustuala gainera. Atxaldeon, Jaione? Arratsaldeon, zer Mil esker gurean egoteagatik. Jaione, lehenik eta behin, zergatik tailer hau? Alde batetik, zu esan duzunez, oso garrantzitsua da, informazioa non zein darrat daukan mundu honetan kokatzea, ez? Informazioa alde batetik eskubidea da herritarrentzat, eta beste aldetik kontuan izan behar dugu komunikazio arduretan garen pertsonek komunikazioa eraldatzailea dela eta iritzia ere alda dezakeela. Orduan oso importantea da hori kontuan hartzea, ze boterea daukan informazioa gaur egun. Komunikazio eraldatzailean sakonduko duzue, zer da komunikazio eraldatzailea? Komunikazioa eraldatzailea da. Hori, ja da, elkarrekin doazte, bi idei horiek. Baina guk pentsatzen dugun eraldaketa da, ez dakit, berdintasunaren alde, feminismoaren alde, xenofobiaren kontra, errazismoaren kontra, pixkat, ze gizarten bizi nahi dugun, arantz bideratzeko komunikazioa. Ematen aldizkiguzu, ez dakit horren inguruko gako batzuk, adibidez, pentsatzen dut kontuetako bat izanen dela zenbat hanka sartze egiten ditugun, ez dakit nahita edo nahi gabe, baino arrazakeriaren kontuan, ez? Adibidez, immigrazioaren afera tratatzen dugunean, hemen izan genuen behin elkarrizketa aski interesgarri bat, eta erraten du nola onditzetan jartzen dugun informazioa garrantzizkoa ez dena momentu batean, ez? Eta jendearen jatorria azpimarratzen dugu. Hain zuzen ere, gaurko Diario de Navarraren lerroburu nagusian hoixen bera agertzen zen, ez? Egon da erailketa bat Bilaban eta hortzen azpitituluan jartzen zuen. Eta erailtzailea Dominikarra zen. Baina informazio hori etzen errelevantea adibidez, ez? Eta gainera, bizilagun hori Iruñakoa zen, ez? Eta hori da informazio, jaso behar dugun informazio guztia, zer aldatzen duen informazio hori nongoa zen. Ez du bat ere aldatzen informazioa. Orduan, bereizi behar dugu zer den garrantzitsua berri horretarako eta zer den ez den garrantzitsua, ez? Eta
Horretan, batzuetan, gehitzen dugunean informazio txarrei edo gertatu den, ez dakit, erailketa edo lapurketa bati non goazen, hori arrazakeria bultzatzen du. Ez da arrazakeria agian, idazten duen pertsona ez du helburu hori, baina arrazakeria bultza dezake. Zeren lotzen ditugu ideiak, azkenean, lapurketa nongoa den. Eta batzuetan hemengoak badira, ez dugu esaten, orduan zergatik gertatzen da hori. Kontu horretan oso garrantzitsua da erabiltzen ditugun hitzak, ematen dugun informazioa eta nola kontatzen ditugun istorioak. Ez da bakarrik ze hitzak, badira hitz batzuk, nola esaten den orain mena, hori nahiko kutsu negatiboa daukan pertsona haientzako, hori ez da erabili behar, baina baita ere nola kontatzen ditugun istorioak. Eta gaur eguneko prentzan gehien bat kontatzen ditugu historia negatiboak edo ez dakit, lapurketak edo bronkaren bat egon badaen, halako gauzak, baina ez ditugu gauza positiboak kontatzen. Prentsan orokorrean hedabide handietan ikusten dituzue karentzia handiak zentzu honetan, informazioa emateko orduan? Uste dugu saltzen duena pixka bat dela espektakuloa, ez? Orduan, horregatik prentsa baita ere bideratu da harantz. Ikusi aldugu telebista nagusietan, Espainiako telebista nagusietan, zenolako eguberriak. Teleberriak? Teleberriak ematen diren, ez? Beti agertzen diren berriak dira, atrako en New Jersey, eta niri ze, ez dakit, ez? Baina oso ikusgarriak direlako, ez? Baina baita ere, begiratu behar dugu zer egiten ari den beste leku batzuetan, nola egiten ari diren gauzak ongi, nola alda dezakegu mundu hau, ez? Eta horretarako oso garrantzitsua da, komunikazioa arloetan gabiltzen pertsonak, hori kontuan izatea, ez? Ze mundu nahi dugu eta ze kontatu nahi dugu mundu hori, mundu horretara iristeko. Eta hemen, hain zuzen ere, izenburua iduritzen zait adierazgarria, jarri duzuena, ez? Nola egin importantea interesgarri. Zeren ez da bakarrik, ez? Informazio hori zuzena izatea edo demagun etikoki ongi eraikia izatea, aipatzen genuen arrazismo txiki horietan ez erortzeko, baizik eta gainera egin dezagun interesgarri. Nola demontre egiten da hori, Jaio? Posiblea da, noski. Ikusi egin dena da pertsonei gehien iristen zaiena da beste pertsonen istorioak. Eta hori kontatu behar dugu. Agian zenbakietan geratzen gara, eta zenbakiak gehienetan ez dira iristen. Guk esan dezakegu, begira nolako egoera daukagu Nafarroan. Nafarroan, agian ez gaude hain gaizki, baina 100.000 pertsona inguru pobrezia inguruan daude. Hori datu handia da, baina datu hori azkenean ez da iristen, eta batzuetan istorioen bitartez kontatu behar dugu. Baina baita, kontuan izan behar dugu, pertsona horien istorioa errespetu handiarekin kontatzea eta beraiek jakitea zertarako egiten duten hori eta zertarako kontatzen duten haien istorioak. Hitzaldi hau gainera ematen, Jaione, uste dut maila handiko pertsona bat edo behintzat errekonozimendu handikoa etorriko dela, ez? Bai, hori da, Patrizia Simon etorriko da, bera orain dela, ez dakit, 20 urte uste dut daramala prentsa kronikak egiten, erreportaiak mundu osoan zehar, orain dela gutxi Ukrainiatik etorria da. Eta, La Marea web egunkarian lan egiten du.
Eta baita ere, liburu batzuk idatzi egin ditu. Azkenengoa Miedo da, eta nola deitzen den oso polita da. Miedo, el mundo que se resiste a ser gobernado por el miedo. Por el odio. Por el odio. Nola bira eman, zeren bera esaten duenez, mundu hau, gorroto asko dago mundu honetan, baina mundua oraindik ez dakit esperantza dauka, horretatik ateratzeko, ez? Pentsarazten ari nauzu, zuzen ere egon naiz orain holako idatzi txiki bat egiten eta ez naizen sobera hori negatibo patu, ez? Badugu igual tendentzia, errealitatea igual gogorra denez, ez? Eta ez dakit, segurazki ere jendarte honetan, hainbertze, ez dakit, informazio txoro badugunez, ez? Eta entretenimendu eta bar, akaso izaten dugu handizetan mugimendu sozialetatik eta, ez? Nolabait ere, ez dakit, kezka hori errateko, haizu hau da garrantzitsu, ez? 1.000 pertsona pobrezian Nafarroan, baino ez alden ere momentu batean garrantzitsuago hori. Hori komunikatu beharrean, erratea, haizu, baino ari da jendea egiten hau eta hau eta hau, ez? Eta pobreziaren kontrako sarea adibidez, egin du hau, begira parte hartzen dute jende pila batek, ez? Zen azkenen informatzeko ere ez duzun espazioa mugatua da. Igual da lerro buru bat, ez? Eta hor aukeratu behar duzu, ematen dut informazio negatiboa edo positiboa. Eta kaso egin beharko genuke gehiago hori, ez? Informazio positiboa zentratu. Uste dut, momentuak daude guztietako, batzuetan salatu egin behar ditugu gauzak, eta helburu batekin egiten dugu, baina azkenean baita sakondu behar dugu gauza positiboak edo istorioak, ez dakit nola, niri gertatzen zaidana, adibidez, niri pertsonalki, batzuta egiten ditudan prentsa oharrak, datuekin daude, datuak beharrezkoak dira, baina azkenean nik hitz egiten ditudanean pertsonekin eta beraien istorioa kontatzen didatenean, beste, nigan eraldaketa bat dago. Nik gehien jaso dudana da pertsona horiengatik. Orduan, uste dut hori oso garrantzitsua dela ere herritarrei hedatzea. Eta horregatik jokatu behar dugu informazioarekin, datuak bai, baina baita beste motako istorioak eta nola kontatzen ditugun gauzak. Ez dira bakarrik datuak, zer dago alde batetik ze historiak dauden datu horien atzean, eta beste aldetik, eta oso garrantzitsua dena ere, zergatik gertatzen diren datu horiek, munduan zehar. Benetazko arrazoiak, zeren ez da pertsona bat pobrea da bera erabaki duelako edo merezi duelako, ez. Ze estruktura, ze sistema dagoen atzean, eta ze aldat dezakegun hau gehiago ez gertatzeko. Pixka bat horretan sakontzea da garrantzitsua. Storytelling deitzen zaion metodo hori pixket erabiltzea, eta kaso guk pentsatzen dugunaren kontrara, dela egin behar duzula testu bat emagun, dena datuz beteta, akaso hobe da kontatu historiatxo bat eta datu bat sartu, ez? Azkenean sartzegatik ere 10 datu jendea ez da gelditzen horrekin, orduan, nola egin informazioa, hortan sakonduko da, tailer horretan, ez dugu erran, hain zuzen ere, asteazkenean, zibikanen, ze ordutan? Hori, goizeko 9:30, 2 ordu gutxi gora bera izango gara han, eta oraindik inskripzioak irekitak daude, ez daude plaza askorik, baina oraindik badaude batzuk. Jaion, ez dizugu galdetu, nori zuzendua dago hau, profesionalei, mugimendu sozialetakoa, jende guztiari? Komunikazioan interesatuak dauden pertsonentzat. Bait, agentzian lan egiten dituztenak, giza entitateetan, prentsan, edozengo motatako komunikazioa egiten dutenentzat baita, gobernuan, Nafarroako gobernuan lan egiten dutenentzat adibidez. Txaloa telebistare gonbidatua. Noski. Jaione, agertzen zen hor bertze kontu bat hemen, ez dakit entitate bat edo hemen kolaboratzen ibili dena,
irukos edo treskos, ez dakit zein den bere izena, eta ere ibili dela hau antolatzen gute guzu. Ez hori da, da sarearen proiektu bat. Bota dugun proiektua Innova Sozialekin, de Fundación La Caja Navarra y Fundación La Caixa bultzatutako proiektua da. Eta horretan, alde batetik formakuntza egin nahi dugu komunikazio sozialean, baina beste aldetik lanean gabiltza kanpaina bat osatzen, oraindik diseinuan dago, eta horretan parte hartuko dute pobrezia egoeran dauden pertsonek. Berea izango da ideia eta guk horri emango diogu bultzada bat. Oroitarazten dugu berriz, hortxen inskripzioak egiteko aukera, asteazkenean Zibikanen, goizeko 9:00, tailer interesgarri hori komunikazioaren inguruan, nola egin interesgarri garrantzitsua dena, hoxen baita gaur egungo komunikazioaren zailtasun eta gakoetako bat, eta hortxeren aukera, hemen Iruñean bertan. Jaione, aprobetxatuko dut baita ere galdetzeko, orain pobreziaren eta sare honetan, ze bertze kontuekin zabiltzate, zer duzu orain burutan, orain 2023 hasten den honetan? Urte honetan hautaketak daude, orduan horretan sakonduko dugu, zeren guk ere gure aldean dago ere, ez dakit nola esaten den euskeraz, incidentzia politika, politikoekin jardutea bere programazioetan gure ideiak ere baita ere sartzeko, eta ze intentzioak dituzten datozen urterentzako. Horretan lan egingo dugu, beste aldetik treskosrekin egongo gara baita, eta baita lehendabiziko hilabete hauetan etxe bizitzari buruz hitz egingo dugu. Arazo larria dago horretan. Etxe bizitzarena aipatzen duzu, ze bertze demagun arazo edo izango direzuen ardatzak urte honetan? Alde batetik hori, beste aldetik ere hitz egingo dugu lanari buruz. Nola zein den lanaren etorkizuna? Zeren, realitatea da digitalizazioa iristen ari dela. Iritzen egin zen orain dela urte asko, baina orain garrantzia du lan munduan, eta nola hori aldatuko duen, eta nola zer egin behar dugu, ez pertsona guztiek lan bat izan dezakete. Orduan, zein den egoera, non kokatzen dugu gaitu hori. Eta beste gai bat da fiskalitatea, nola egingo duten datorren gobernuak fiskalitatearekin, hori interesatzen zaigu baita. Gai aski garrantzitsuak hemen, nafartar guzientzako, orokorrean munduan izaten den arazo garrantzitsu horiek, pobrezia, gizarte bazterketa, eta hori lantzen, hemen aipatzen genuen Nafarroako sare hau, eta bere komunikazio arduraduna den Jaione Eugi guzti hau kontatzen, asteazkenean, hortxen duzue tailer interesgarri hori. Jaione, mila esker honetz. Mila esker zuri. Hauxen dena gaurkoz, astelehen honetan, badakigu gutxi izan dela, baina lasai, bihar ere asteartean, hemen izanen gaituzue. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.